Eta, espero dugu gorko ekitatze, prepara dugune, zuen guztuko izatien. Zate biokingo dauz, bai zuzenien egingo dugu, ez da gongo gaitenik. Jalango zatizen kantak, ez direnak gabonatakuek, diezan guztuet dara lekue, eta gero bigarren zatizen, ja kantakuz, gabon kantak. Jumora ikitzik esaten. Eta, beste barik hasiengo gara, eta aurrera, izaro abez batzak. Bueno, Ave Maria batera zaziko gara, ze gabonetan kontraten da historize Ave Maria batera zazizan. Portuz. Bueno, bai. Bueno, urrengo kantie, adien guztako izena, da puntxuete kanta santuari dure kantidez, hortzik nintu
igual edizioa kantatzeko oso datorretan, eta, bueno, sorpresatxu bat egazea dator kantatzea. Orduan txinko zuzun. Beran atxien kantaku, kantik, etxan, razin, bueno, gero zot. Gabriel Forera da, kantin ditxarrazin, eta gure asko gustatu jasku, emere txikitea zinetzi zauen kanta hau, printzazelako kompositori.
Bueno, ahora ya puse movimiento zuen, hemos echado así, mucho de ala izago, kanta. Kanta oso famoso da, Amerikanuen, años 20 edo, izango da. Bai, bueno, akapela kanta ia gustatu dut. Now you're
kantako kanta oso ez daude. Hau pelikule famoso bateko da, ez da izango gotzi dakik zuen azte gari zen, eta hori azamatxuku ere lakiko zutxu. Bueno, bara izatzen gara ja, gabonatako kantak.
lehenengo edako izena Mary Did You Know, inglesez. Eta da kanta bat, Virginiri pregunteten, benetan konsiente bada, okin jauen dumien, zer izango da, no? Hori da, inglesez da, txabak apurtzu eta ditxeko kontekstu ez egin buruz duen, pregunteten txoien. Zu badak izo bako nien nagusitzen, zebat milagro dutu zen, eta zelako gauz egin dutu zen, eta jakoiku bera dana, hori da, galdetu zen txoia. Maria.
Bueno, venga, ahora ya se ve pegar de chuye. Betikules, ostan txie. Bueno, hasiko gara dindonegaz, dindondan, eta gero gara gabonak dirazetan. Vale, venga. Txistua da danborra
Guk amaitzu du. Bai, ebeste txuet kantatu. Vale. Bueno, hau eba, urte loku data. Eta horregaz, despedidu gara, datorren urte arte, da barriro beton, danok. Eskerrik asko etortzea.